bici set ja no diu res, malben que se'n van portar. El qui sap cap a quin indret, i jo a sota el portar. Aur batzuk ikusten ditu, eta inguraturi. Katalanek, euren buruaren jabe izan nahi dute. Baita guk ere, bideak bide, guk ere, herri ahaldundu bat izan nahi dugu. Erabakitzeko gaitasuna bere esku duen herria. Izan ere, duela bi aste bezala, gaur hemen elkartu garenok ahalegin horretan ari gara. Herritarron itun bat osatzen ari gara, denon artean. Katalunian irabazten ari diren erabakitzeko askatasun hori, gurean ere laster gauzatu dadin. Bihar egun historiko bat izango da. Baina bihar ez da mundua bukatuko. Etzi segiko du eta etzi damu ere. Herri katalanarekin dugun elkartasunezko konpromisoak jarraituko du. Prozesu osoan alboan izango gaituzte. Askatasun demokratikoekin eta elkarrizketarekin dugun konpromisoak jarraituko du. Erabakitzeko eskubidea gauzatzeko dugun konpromisoari eutxiko diogu. Guk ere botaren! Botaren! Muriel Casalsek zioen bezala gu geu garelako, gure esku dagoelako, har dezagun bidea, gure esku dago eta guk ere botaren! Botaren!